Egiten da, eta hemen beharko nuen apoiapie bat, baina konpontzen ondo bera gabe. Instrumentu hau naukamen gauza bat soinu ateratzeko, baina nik gaur hartu dut hau zeda nire maisuaren altavoz bat. Eta tonoa ipini behar da gutxi gora bera 6ra, edo 7ra. Volumena toperan, eta nola izten da, eta hau gorria ipintzen da. Eta hau soinu ematen du. Konprobatu, a ber? Gehiago. Baina... La cucaracha joko dut. Smoke on the water.